Naziometroa, Euskal Burujabetzaren barometroak 5 urte beteko ditu, horiek ala, jardunaldi antolatu du, Telesforo Montzon elabek, helduden urriako 27an. Jardunaldi honen berri izateko ala 5 urte hauetako lana perspektiban jartzeko gurekin da, Malen Dominguez, soziologa eta Telesforo Montzon fundazioko kide egunon. Kaixo egunon. Bueno, urte aurreneko jardunaldiak, Euskal jendartearen garapena azken 5 urteetan izenburua dauka, nolako jardunaldi izango da? Bueno, guk programa oraindik ez dugu argitaratu, oraindik azken xetasunak lotzen ari gera, eta bakarrik aurreratu dezaket, 5 urte hauek eman duten guzti hori bildu, eta datuetan oinarritu bai, baino aurrera begira herri bezala ditugun erronka, korapiloak, nolabait askatzera ez dut uste iritsiko geranik, horrek prozesu luzeago bat ekarri dezakelako, baino bai, gai horietaz eztabaida eta mahai inguruak edukiko ditugu. Izaera diferenteko pertsonekin, bai gazteekin, mundu akademikoan denbora gehiago daraman jendearekin, eta... Hor, hain zuzen, naziometroa bera izango da ardatz nagusia. Ezakit, pixkat, oroitaraziko zen iguke nolako neurketa den, hor, tematikoa izaten da, burujabetza ere beti izpide izaten du? Bai, hori da. Guk urtero, hasieran 2 neurketa egiten genituen urtero, baina orain pasagera urtean neurketa bakarra egitera, udaberrian egiten dugu. Uda aurretik plazaratzen ditugu emaitzak, eta gero udazkenean izaten da emaitzaien inguruko jardunaldia egiteko momentua. Aurtengoaren estiloa, baina urteroko gai horretan zentratuta. Orduan, naziometroan gehien bat burujabetzari buruzko iritziak biltzen ditugu, hau da, Euskal Estatuarekiko jarrera, independentziarekiko jokoan non dagoen momentu horretan, posizioak nola kokatzen diren. Orokorrean, Euskal Herria osatzen duten lurralde guztien artean, burujabetzaren bueltan dauden gaiak, esaterako. Lurralden artean, zertan sakondu daitezken harremanak. Erreferendum bidez etorkizun politikoa erabakitzeko aukera balego, herritarrek ze posizio eukiko luketen. Nahiko puzlea osatzeko pieza ugari erabiltzen ditugu, eta hortik ondorio sorta bat ateratzen dugu. Eta aipatu dezun bezala, urtero gai konkretu bat hartzen dugu. Aurtengoa izan da migrazioa eta jarrera erreakzionarioak. Ikusten genulako mundu mailan oso aktuala den gaia delako, eta bereziki politikoki jarrera arriskutsuak, edo onargarritzat jotzen den horretatik, pixka bat ateratzen diren jarrerak daudenez, ikusteko benetan politika mailan gertatzen den diskurtso bat den, edo euskal jendarteak ere horrela pentsatzen duen. Gorakarriko dugu, lehen neurketa 2020 urtean egintzela, eta abia puntuetako bat, izan zen autodeterminazio erreferendum adostu eta ofizial baten kontestuan Euskal Estatuaren alde agertzen zirenak, 42,5 zirela. Ezakit, urteetan hau izan da, joera nagusia, referenduma adostu izan behar duela, ezinbestean? Orokorrean, austurak edo ez adostasun horrek beti eduki du jarrera maila txikiago bat. Gatazka sortze horrek ematen digun beldurra izango da, baina adostasun horrekin gure etorkizuna erabakitzeko aukera planteatzen denean, Euskal Estatuaren aukerak asko egiten du gora, eta independentziarekiko posizioa ere aldatzen da konfrontazio hori planteatzen bada, edo ez bada planteatzen. Eta denboraen arabera bi posizioek nolako gora berak izan dituzte? Esan daiteke gora eta bere egin dutela, eta neurketa bakoitzean oso bitxia izan da, guk hipotesiak egin izan ditugu, baina ez dakigu oso ondo inkesta bakoitzean pertsona sorta diferente bat elkarrizketatzen denez, hor ere fluktuazio horiek eragina izan dezakete horretan, eta baita momentu politikoan dauden gaiek nola eragiten duten gure pertzepzioan, edo gure posizio politiko horretan, agian momentu batean kontserbadoreago gaude, eta ez dugu horren beste arriskatu nahi, edo horiek hipotesiak besterik ez dira, baino adostasun politikoa
adostasun horrekin egiteko autu horretan, bai aipatu daitekela, hasierako neurketatik gaur arte ez da apenas aldaketarik nabaritu, baino azken 2 urtetatik ona gorakada nabarmena izan da, 2023ko neurketan 152ko adostasuna zegon, ea Espainiak eta Frantziak onartu behartzuten gure etorkizunari buruz erabakitzeko erreferendum hori, eta momentu honetan aurten ia 163koa izan da. Aldekotasun hori orduan, bai urtetan zehar fluktuatu duela, baina nabarmen orain gorako posizio batean kokatzen da. Gero baita ere, lehen biziko neurketa horretan ere galdetzen zen, egoera ekonomiko hobea ala egungo politika sozial hobeak bazirela ere motivazioak horixe iragarri zen, ezakit denboraren poderioz ere ala izan da? Bai. Egoera ekonomikoarena, gu hasi ginen justo neurketa hau egiten pandemia osteko momentu batean, orduan egia da, desegonkortasun egoera batetik abiatzen ginela, eta esan daiteke arlo askotan hobekuntza batzuk egin direla, edo agerian gelditu direla, orain arte ontzat jotzen genitun elementu asko, ez direla espero genituenak bezain onak. Esaterako Osakidetzaren inguruan galdetu genunean, esango nuke duela 2 urteko neurketan izan zela. Hor bai, ez, gure osasun sistema askotan aipatzen da Espainiako estatuko autonomia erkidegokoekin alderatuta askoz hobea dela, eta azken pandemiatik gaurko urte hauetan, bai gelditu dela agerian, arrakala batzuk badituela, eta ez diela guk uste bezain ondo erantzuten gure ongizate maila horiei. Hain zuzen, pandemiak ere, pentsatzen dute eragina izango zuela hor galdekatuen emaitzetan? Bai, egia da, gu justo ondoren hasi ginela, orduan ez dugu aztertzeko aukeraik izan lehenago eta ondorengo posizioak nola aldatu diren. Baina bai, nik uste denon bizitzak aldatu ditu pandemiak, eta bai, neurketa honetan ere eragin bizia eduki du. Horre, buru jabetzaren alorren ere, esan daiteke denboraren poderioz ere mantendu den adostasun bat ere orokorra baldin bada ere, izan daiteke Euskal Herritarren gehiengoak bere etorkizun politikoaz erabakitzeko nahikeria bat baduela. Bai, gainera oso modu argian buruzaren ez binezakit, 160 luze bat da bere etorkizun edo estatus hobe bat lortzeko alde edo egiten duena. Bai, nik uste dut, kontestu politikoa ulertu behar dela bere osotasunean, eta orokorrean gure bize mailako betzeko ikusten dugu erabakitzeko eskubide horrek ahalmen handiago emango digula bai herritarroi eta baita euskal erakundeei gure bizitzetan eragina duten politika publiko aurrerakoi eta ausartak martxan jartzeko. Ezakit, pixkate okurritzen zait ere denboraren poderioz, ondorioztapen esanguratxoak edo eta pixu gehiago dutenak egin daitezkela kaso. Pixkat ikusita testu inguru hori jotzen dute zuen gana, alderdi politiko, eragile, administrazio edo eta elkarte eta eragile ezberdinak? Egia esan, nahi baino gutxiago. Egia da, guk uste dugu bai baduela inpaktu bat, guk egiten dugun inkesta honek, Euskal Herria bere osotasunean kontuan hartzen duen inkesta bakarra delako horrela izaera honetakoa. Orduan, hori esaten dizun, gustatuko litzateke bai jende gehiagok jotzea gu gana, edo gu erabiltzea erreferentzi bezala, dituzten kezka eta beraien argudiategiak eraikitzeko momentuan, edo nahi baino gutxiago, baina nik uste gure referentzialtasuna pixkanaka lantzen goazen inean ere areagotzen joango dela hori. Hor, baita ere, aipatzen zenu, bere izgarriare badela horre 7 lurraldeak aintzat hartzen direla, eta horri buruz ere, galdetu izan duzu, ea 7 lurralden batasun horri nola deitzen zaion, bigarren neurketan,
Euskal Herria terminoaz galdetu zen, jakin dugu zentzu honetan nolako emaitzak izan ziren eta nolako aukera ezberdinak egon ziren gainean. Bai, egia da, ni orduan oraindik ez nengoen hemen lanean, orduan ez dut lehen pertsonan bizitzan prozesu hori, baino bai, hori, oso modu ezberdinean bizi dugu Euskal Herriaren izaera hori gure posizio politikoaren arabera, ba, egia da jende askok Euskal Herri bezala ulertzen duela, zazpi lurraldeak, beste batzuek Euskadi erabiltzen dute eta gelditzen dira EAE mailan. Nik uste dut, bai, oso pertsonala dela eta oso, ez dut esango enkajonatuta, baina bai, hildo politiko bakoitzaren arabera, pertzepzio bat daukagula eta batzuentzako nazio izaera hori oso modu ezberdinean ulartzen dela. Agian, berriki ere izaerari buruz galdetu zenuten, eta hor ondorio deigarria ere izan zen, Nafarre sentitzen denak askotan, horre Nafarroa lehen esten dutela, eta ondoren datorrela Euskal Herria. Bai, hor, kuriosoa da, Nafarroaren kasuan, nola esan, sailkapen maila asko egin daitezkela, eta gaietzen zena, zuk esan dezuna da, Nafarrak diren asko, lehenengo Nafarrak dira, eta gero Euskal Herritarrak. Eta gero badago sektore bat Nafarra dena, eta Euskal Herriari buruz zer jakin nahi ez duena. Hori navarrismoaren zentzu horretan. Eta bai, esango nuke, orokorrean, bai, horretan bakarrik zentratuta ematen du egoera dramatiko bat izan daitekeela, ez? Nazio batasunari buruz hitz egiten dugunean, baina gero galdetzen dugunean, Nafarroako biztanleriari gainerako lurraldeekin harremanak sakondu nahi dituen ala ez, hor bai zeharo aldatzen dela erantzuna, eta gehien gailentzen den jarrera edo arloa zertan sakondu harremanak, osasun arloko harremanak izaten da, eta baita hezkuntzakoak, eta justo hor da egunerokoan beharra handiena daukagun arlo hori, ez, medikoaren gana joan behar naiz, eta bizi naiz beran, eta agian gertuago geldituko zait Irungo ospitalea, Iruñakoa baino, eta orduan, lurraldeen arteko lotura horiek eta badakigu momentu honetan badaudela hitzarmenak eta egiten direla horrelako fluxuak edo, baino herritarren aldetik badago nahi hori, sakontze horretan. Eta Ipar Euskal Herriari dagokionez? Baita ere, bai. Ipar Euskal Herriari dagokionez ere galdetu izan dugu, eta emaitza oso antzekoak ateratzen dira, osasuna, hezkuntza, euskararen sustapenaren arloan ere jendeak nahiko posizio argia erakusten du. Bai, orokorrean 3 arlo horiek dira, eta ekonomiaren arloan ere, baina hor, bai. Bestalde, horre aipatu dugu, osasungintza, COVID-a, eta emaitzak ez ziren oso positiboak izan, gero hau ere hasi zen, Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskunde kanpaina giroarekin, gizartearen kezka nagusitakotzat jo zen, ikerketa ezberdinen bitartez. Zakit, gogoa baduzue, orain pixkat exekutibo berri bat, osasun ituna delako egon dela osasungintzaz berriro galdetzeko, ea hartutako neurri horiek herritarraren pertzepzioan zer egin izan duten aztertzeko? Egia esan ez dugu horretan pentsatu, baina interesgarria izan daiteke hori egitea. Egia da, guk neurketa egin genunean, justo Osakidetzan krisi sakon bat zegoenez, gure neurketa ere zen prentxan nahi bezain beste zabaldu, eta pentsatzen dugu lotuta egon daitekela krisi momentu horretan, guk aprobetxatu genuelako hori galdetzeko. Orduan, izan daiteke edo bai guk berriro zabaltzeko emaitza horiek, eta aldi berean jendeari berriro galdetzeko. Seguraski, espero dut, aldatu izana edo hobekuntzaren bat ekarri izana aldaketa honek. Ben gurekin batera dauzkagu, Patxi Zabaleta eta Begoña Arrastia, eta ezakit, pixkat, Nafarroaz hitz egiten ari gara, ezakit, galdera laburre ingo dizuet, Patxi, zu esaterako inkesta honi erantzun beharko bazenioke, zer esango zenuke, lehenbizi Nafarra zarela eta gero Euskal Herritarra? Nik uste dut, bai, hori izango litzateke galdera bat, baina bestea uste dut
estrategikoki, behar bada ez ideologikoki, baina bai estrategikoki, galderan nagusia dela, ia zein beharko luken edo zein erabakitan esparrua, erabaki esparruarena. Alegia, izan du da eztabaida historiko bat, abertzale on eta abertzale ez direnen artean, pixka bat Euskal Herri osoak, alegia, Bizkaiak, Gipuzkoak, Arabak eta Nafarroak erabaki behar zuten Nafarroa zer izan, edo Araba zer izan, ala Nafarrok soilik erabaki behar ote genuen Nafarroa zer izan. Eta zalantzarik gabe hor dago gakoa, eta esate baterako konstituzioko xedapen iragankorra hain ezagun hori, nabarristek asmatua da, ez da abertzalek asmatua, hori nabarristek orain UPN da horri biltzen diren hoien arbasoek asmatutakoa da, Delburgok eta Espunek eta hoien gurasoak eta bat eta beste. Baina zergatik, ez zutelako nahi, Bizkaiko gehiengo batek Nafarroaren etorkizuna erabakitzea. Eta abertzaleok onartzen dugun ezkeroztik, behar bada azkeneko 30 urte hauetan gehiengo batean. Onartu dugun ezkeroztik, bai, Nafarroako erabaki esparrua onartzen dugu, askoz ere baldintza hobeak ditugu aurrera joateko. Egia esan, Nafartasuna oso naiz eta hemen kulturalki eta beste sozialki eta bizimoduari dagokionez jende oso diferente izan, Nafartasuna oso gauza sentitua da, goizuetako batek, edo funesko batek, edo kabanilasko batek, Nafarrak direla, erre askorekin gainera, onartzen eta esaten dute. Eta orduan, onartuko altzenuke Nafarroaren etorkizuna Nafar guztiek erabakitzea, hori horreri baietz erantzunezkero, askoz ere gertuago gaude, elkarrengandik, lehen esan bezala, batez ere estrategikoki begiratuta. Eta horregatikan, eta horrek bere emaitzak ere eman izan du ditu, esate baterako. OTANen erreferendumean, 86ko kontu batez ari naiz, oso zaharrak era eta gauza zaharrak ere esaten ditugu. Baina 86ko erreferendumean indar ospetsu gehienak, UCD, orduan oraindikan bazen, PSOE, gero CDS Suarezena, PNV bera ere bai, eta eskuineko alderdi guztiak eta ezkerreko gehienak ere OTANen alde zeuden. Baina OTANen ezezkoak irabazi zuen Nafarroak eta diferentzia handiaz gainera. Geroztik Nafarroa erabaki esparru bezala onartzeari ere uko egiten diote nabarrista deitutako hoiek. Orduan, galdera funtseskoak, ados nago, talde honek egiten dituzuenekin eta egiten dituzuen azterketa eta guzti horiekin, bai, hortik joan behar da. Baina estrategikoki, azkenean galdera erabakigarria da ia zein den erabaki esparrua. Eta erabaki esparrua Nafarroa dela esan ezkero, abertzaleok aurrera goaz, eta hori da, azkeneko 30-40 urte hauetan nabaritzen den ezberdintasun politikoaren arrazoietako bat, ez da bakarra jakina, baina arrazoietako bat hori da. Hori da nek gogo eta moduan eta bapatean esango nukeena. Eta horretaz gainera, autodeterminazioa eskubide demokratiko bezala defenditu beharra, eta Europa egiteko eta Europan bakea lortzeko duen garrantzia gogoratu beharra, eta hori guztia azpimarratzea izugarrizko ekarpen ideologiko sakona dela.
Horrek ere azaltzen du, estrategikotasun horrek ere azaltzen du, gaur egungo politika gintzaren nondik norakoak ere. Begoña, zuk ere lotura handia izan duzu Nafarroarekin, ez dakit, zer esango zenuke galdera horretan? Estrategikoki oso ondo planteata dagola, ere, patxi komentatu duenarekin bat nator. Ze egia da, urteetan zehar, Nafarra eskuma eta nabarrista hoiek, eta azken baten ez dira nabarrista, dira espainolistak, ez? Horiek beti jorratu dute enfrentamentoaren bidea, ez? Eta beti, eta bildurrak, eta hoxu kontuz baskoa datozela, ez? Hori, mezu horiek, behin eta berriro esan da, bai politikan, bai egunkarietan, bai Nafarroko bizitza, eguneroko bizitzean, bai sortu zuen olako enfrentamentu edo barrukoa, ez? Barruen. Beraz, planteatzeakoan, hori, erabaki esparru hau, azken baten Nafarrek erabakitzen dute berea, ez da? Eta egia da, batzik esan duen bezala. Azkenengo urteetan badia, eta hor daude datuak, bai, parlamentu honez, horre biok urteak eman ditugu, patxi, eta, bada diferentzia bat, eta ez dira bakarrik zenbakiak, ez, jarrera gizartean, eta beraz, nabarrismopean edo nabarrismoaren mozorroakin ari dienak edo izan dienak, ez, azken urteetan indar hori galtuz doaz, eta basko sakabanota da, bai, espainolak eta bestiek, eta zen osentxu horretan, nik uste oso interesante izan dela estrategikoki holan planteatzea, ez? Da, ezin dugu ahaztu ere, gero gure barruan dauden zenbait gauza, ez? Nafarroa, erreinua, 1000 urtetako historioa, eta badeko guztiek, hori barruen pisu hautia dute ere. Eta orduan, artifizialki planteatzea, baten kontrakoaz Bizkaitarrako Euskal Erkidegoa edo nik uste dut inteligentena da azken baten lortu edo egin, ez, entzun dugun bezala, alkartzeko lan amankomunaduak edo espazioak. Hori da, inteligentena, eta gainea, denboren poderioz ikusiko dugu, guretzako, gure herrian, logikoena dala kolaborazioa. Eta behin eta berriro, nabarmen utzi behar dugu, ez, teoria horiek, ez, justo Espainia fendatzen dutenak Nafarroko banderakin, ez. Hordi, ona da, gure herriantzako, ona da, gurea gauzatzeko, takigu noiz, baina gauzatzeko nik uste dut bideak egon badaudela. Orain dela gutxi sinatu da Dominez Andreak esan duen modun, ez? Akordioa, osasuna dala, ez da, Nafarroko eta holako espazio kolaboratiboak ezinbestekoa ditugu, ez? Eta ja urteetan, ez, planteau zean organo komun de encuentro, eta holakoak, saiakera dira, baina saiakera horiek behe frutua ematen dute. Goizeko 10:00 gutxitara heltzear gaudela, esango dugu, Naziometroak Euskal Jendartearen garapena azken 5 urteetan izenburua duen jardunaldia antolatu duela urriak 27. Malen Dominguez, mila esker goizonetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei.